Pirenaren 21. edizioa amaitu eginda. 15 zeharkaldi egun izan dira orotara eta 300 kilometro baino gehiago egin behar izan dituzte parte hartzaileek Pirinioetako mendilerroa zeharkatzeko. Aragoiko Partakua estaziotik abiatu ziren lasterkariak, guztira 30 talde hartu zuten parte, lera kategorian, txakur nordikoen kategorian, zein eskijorin kategorian. Elur faltaren eta temperatura altuen eraginez, ibilbide batzuk aldatu egin behar izan zituzten antolatzaileek, batez ere aurreneko etapetan. Oztopoak oztopo, arazo guztiak gainditu zituzten. Pirenaren azken irabazleak, Alemaniako Tom Andersek, proba lehen tokian hasi zuen, baina berehala ikusi zen, bere herrikide Ulrich Kuhnek gauzak zail jarriko zizkiola. Are gehiago, naiz eta Pirenan hasi berria izan, Kuhn sailkapen nagusiko lehen tokian egon zen aurreneko astebetean. Hala ere, Tom Andersek sasoi ezin hobean dagoela berretsi zuen eta azken 8 etapak jarraian irabazi eta gero bere 3. garaipena eskuratu zuen. Maila nordikoari dagokionez, Lazaro Martinezek garaipen erraza eskuratuko zuela ematen zuen, batez ere lehen 3 etapak irabazi ondoren, baina Sibil Martí lasterketak irabazten hasi zen bere aurreneko Pirena zen honetan. Kataluniako muserra txakur gazte eta esperientzia gutxikoekin zijoan, eta etapa azkarrak irabazten hasi zen, Suitzako muserra jardunaldi alpinoetan aldeak handituz zijoan heinean. Azkenean, Helbetiarrak irabazi zuen Andorran jokatutako azken aurreko etapan. Jana Porubska nagusi izan zen eskijorin kategorian. Portainen izandako erorikoaren ondorioz lepoan min hartu bazuen ere, garaipena eskuratu zuen. Kategoria horretako lehen sailkatuak gainera emakumeak izan ziren. Azken etapa Molinako ohikoa izan zen. Lasterkariei omenaldia egin zieten eta azkenean sari banaketa izan zen kolaboratzaile berezi batekin, izan ere Markoma Dakarraliko irabazleak itxi zuen 2011ko Pirena. Toma Andrés, un gol, son los dos que han quedado.